Mahaiburu Andrea, eskerrik asko. Espainiar konstituzioari buruz hitz egiten dugunean, normalen bi irakurketa nagusi agertzen dira. Bata, bere egunean egindakoa eta ordutik aurrera mantendutakoa legitimatzea bilatzen duena, hain zuzen Alderdi Sozialistak bere zuzenketarekin egin duen bezala, momentuarek, apustuarek izan zituen gauza, suposatzen da zituen gauza honak, goraipatzen dituenak, desberdinen arteko adostasuna, askatasuna, demokrazia, ongizatea handienaren garaia izan dela, bestea, eta Euskal Herriko gizartearen gehiengoak defendatzen duena, nik barne defendatzen duguna uste dut askoz irakurketa errealagoa egiten duela. Baina ere, uste dut komenigarria dela testu inguruan jartzea une aretan zer gertatu zen ulertzeko ero ondorio egokiak ateratzeko. 1978 urtea izan zen, Franco diktadoreak 3 urte zeramatzan hilda, baina frankismoa oso bizirik zegoen. Batzuk esatu dute oraindik ere bizirik dagoela, eta batzuk astintzen ari diala, bizitza gehiago izateko, baina realitatea zen Franco hilda zegoela, baina frankismoa oso aktibo zegoela. Franco ospital batetan hil zen, guztiz lasai, inungo krimenengatik ordainketarik egin gabe, eta are gehiago zeukan kezka bakarra zen, nola mantendu 39 urtetan eraikitako erregimena, nola mantenduko zen bera joan eta gero. Horretarako baina, nik uste, tresna ezin hobeak zituela, eta nahiko ongi landuta zaukala. Nik eta bain, aurpegi barri bat zaukan, erregimena mantendu bai, baina beste itxura bat emateko, Borboiko Juan Carlos Printzea zaukan, eta horrekin beste irudi bat emateko asmoa zaukan. Eta, erregimena mantenduko zela, tresna efektiboak ere bazituen, indar armatu eta auzitegi frankistak ere berezko zituelako. Eta indar armatuak aipatzean, sekula ez da izaten, nire gustukoa ez da izaten, zen insumisoa izan naiz konbentzio gaetik, eta uste dut ez daukatela paper berezirik, paper egokirik, baina komeni da jakitea ere indar armatuetan nork agintzen zuen unearetan. Duela urte batzuk aukera izan nuen ejerzituko, armadako koronel baten liburu bat irakurtzeko, eta berak komentatzen zuen Espainiak izan duen armadarik frankistena justo une aretan izan zela. Frankoren heriotza gertatu zen unean izan zela Espainiak izan duen armadarik frankistena. Ez 36an, ez 39an, baizik eta 78an da zergaitik. Altzamentu fascistaren unean sortutako behin-behineko alferez paperura, alferez provisionaliz deiturikoak, izan ziralako altzamenduarekin ideologikoki lerratuenak zeudenak, eta horiek berak izan ziren, ziren, 78an armada horren almirante eta general. Beraz, lerrokatua armada zeukan beretzako tresna nagusi bezala. Beraz, 1978ko testu ingurua argia zen, frankismoa bizirik zegoen eta bi helbururekin. 39 urtetan egindako krimenak saihestea eta zetorren errealitate berrirako erregimena bizirik mantentzea. Eta osagarri hauekin egiten bazen sukaldaketa, zer esan dezakegu sukaldarietaz? Askotan hitz egin den padres de la Constitución deituriko hietaz, gehienak erregimenetik etorritako hasiala, eta horren adibide nagusiena, garbiena, frankismoaren ministro izandako eta Alianza Popularren presidente zen Manuel Fraga izan zela horietako bat. Eta horiek izan zuten helburua ere, ezinbestean zen erregimena errealitate berrira eramatea, eta ondo lortu zuten zen eta erregimen frankistaren estamentu guztiak eskenatik berrira irautzea pasatzea lortu zuten, beraien privilegio guztiak salbu mantenduz. Sukaldaketa hau, eta sukaldari hauek saldu nahi izan dizkigute 40 urte hauetan. Eta saldu nahi izan zuten orain dela 40 urte ere. Zorionez, esan dezakegu Euskal Gizartearen gehiengoak ongi ikusi zuela, eratzen ari zen marko horretan, Euskal Herriak ez zeukela bere etorkizuna erabakitzeko aukerarik, inposizio marko bat defenditze sortzen ari zela, eta beraz, 3 bozkatzaileetatik 2
errefusatu egin zuten sortzen ari zen marko berri hori. Eta marko inposatzailea zela esaten dut, horrela zelako Francoren tresna nagusiek, bera pentsatuta zituen tresna nagusiek, beraien papera ondo bete zutelako eta egun ere oraindik ondo betetzen dutelako. Konstituzioak Espainiaren batasuna aldarrikatzen du, muzin eginez, estatu barruan dauden herriero nazioen borondateari, eta batasun sakratu hori bermatzeko, indar armatuei berariazko paper bat, erosegin bat ezartzen zien. Espainiako subirotasun eta independentzia bermatzea, eta haren lurralde osotasuna zein konstituzio antolamendua defendatzea. Beraz, mai gainean edozein gauzari buruz hitz egiten dugunean, armak dauzkagu hori baldintzatzeko asmo garbiarekin. Erretetxeak ere bere papera oso ongi jokatzen jakin izan du azken 40 urte hauetan, eta adibide, ez da garbiena, baina gutxienez ondo gogoratuko duena da, egungo errege Felipe VI-garrenak Kataluniako prozesuarekin jokatu zuen paper parzial osoa. Franco kaitari ongi adierazizion, beraitari ongi adierazizion zein bere papera, eta gaur egungo erregeak ere argi jakin izan du jasotzen Fidel Francok beraitari agindutakoa. Esan behar dela hala ere, eta nik uste dut horretan ere denok ezagun garela, bere papera zentzu horretan ongi bete duen bezala, erret etxeak 40 urte hauetan helburu nabarmen eta nagusi bat izan duela, eta da bere burua zaindu eta sendotzea. Juan Carlos erabaki zuenean abdikatzea, orduan hasi zian kalkuluak egiten ze dirutzarekin joaten zen. Eta, hor zenbaki batzuk daude, esate dutena, 1.800 milioi, 2.000 milioi euroko fortuna bat lortu duela 40 urte hauetan sortzea ero pilatzea, eta denok dakigu Francoren azpian sartu zenean, edo Francoren agindupean sartu zenean, esku bat aurrean da atzean izan zela. Beraz, argi daukaguna da, bi paper aktibo zituztela, bi agenda aktibo zituztela, eta hirugarren bat ere egon dagoela, eta azken urteetan paper oso garrantzitsu bat izan duela, eta da auzitegiena. Auzitegi frankistena, askotan esaten da, Audientzia Nazionala auzitegi frankisten ondoria izan dela, baina auzitegi konstituzionala ere helburu oso garbi batekin sortu zen. Interpretazioa bada, konstituzioaren interpretazioa bada, berakin behar duna, orain arte egin dituen interpretazio guztietan, estatuko nazioen eskubideen aurkako interpretazioa egin du, eta hemen ere gehiagitan ikusi dugu, bertan hartutako erabakien aurrean kamustu, ero berta bera utzi dituela auzitegi konstituzionalak egindako interpretazioen ondorez. Gehiagitan, larregitan ikusi dugu 78ko paktu hori gaur egun ere mantentzea nahi dutela, orduan zegoen espiritu berdinarekin. Konstituzioaren zaintza, bada ere, bere betebeharra, egia da hori, beti ere herrien eskubidea zapusteko ongi, arduratzu ibili den moduan, esan behar da, Espainiarren eskubideak bermatzen diren, Espainiarren eskubideak bermatzeko izen beharko lukeen zainketa horretan, hain arduratzu ere ez dela ibili auzitegi konstituzionala. Konstituzioak esaten du, Espainiako aberastasunak interes orokorren menpeko direla, baina ikusi dugu azkenengo hamarkadetan nola gobernu desberdinek Espainiako sektore publikoa poliki deusesten joan diran. Konstituzioak esaten du ere, Espainiar guztiek etxebizitza duin eta izateko eskubidea daukatela, eta ikusi dugu hori ez bermatzeaz gain, azkenengo garaietan gobernuek alegin gehiago egin dituztela etxegabetzeak, kanporatzeak bultzatzen, konstituzioa bermatzen dituen eskubide horiek betetzen baino. Eta konstituzioak esaten du ere, Espainiar guztiek daukatela lanerako eskubidea. Baina ikusten dugu ere, langabezi tasa, Espainiako langabezi tasa, Europako langabezi tasaren bikoitza dela, ikusten dugu ere, lan kalitatean Europako azken postuetan dagoela Espainia, eta ikusten dugu ere, pobrezia murgilduta dauden langile kopuru nagusienaro gehiena Europa mailan Espainiako estatuan dagoela.
Espainiaren batasuna bermatzea izango da, ziurazki, auzitegi konstituzionalaren egin beharretako bat, baina dirudienez ez dio hainbeste garrantzi ematen bertakoak ongi bizitzea. Beraz, zer usten digute 40 urte hauek? Inposizioan murgildutako marko bat, eta herrien borondateri musin egiten dien marko bat. Derrigortutako elkarbizitzaren aukera soilik usten digun marko bat. Zer daukagu beraz ospatzeko? Zer daukagu beraz omentzeko? Nik esango nuke ospatzeko eta omentzeko baino gehiago daukagula arbuiatzeko. Zeren konstituzio honek ez du inolaz ere herrien eta ez herritarren eskubiderik bermatzen. 1978ko konstituzioarekin erregimen frankistak eskenatik berrera transito lasaia izan zuen, baina Espainiar estatuaren lurraldetasun arazoa ez zuen konpondu. Eta ez du konponduko, ez da konponduko herrien borondatea errespetatzen ez den bitartean. Bizikidetzen beharra, bizikidetzen sustatzea, bizikidetza behar dugula askotan esaten da mikrofono hauetatik. Baina bizikidetza ezin daiteke inposizioaren bitartez mantendu, bizikidetza errespetuan oinarritu behar bada, izan beharko da. Errespetua, elkarren artekoa, erlazio bat sortu beharko delako eta erlazio hori errespetatu beharko dako, baina batez ere errespetuan oinarritu beharko da herritarren borondatearen errespetuan. Mila esker. Eskerrik asko, Urizar jauna.